azkenean lokartu da, hain gerutxoa. Puf! Aizu ipurterrea da gero nire jo batxoa, eh? Bi ordu kostatu zait Matin lokartzea. Favorez, iso. Horrela. Ai, edo eski ba, berriro ere lokartu zaigu gure Matin. Ba, orain, denok isilik. Baita euliak ere, eh? Pantea, ara ni garbituko dizu sudurra, baina desataskadorearekin, etorri honea! Eh? Eko esatu alduzu, eh? Ere, txirri mirri eta txiri bitonen abenturekin batez ere. Nauzi, nauzi! Eta gure gaur dantzarien txiri buelta eroekin. Berandu da! I orduan diskurtso labur-laburra egingo du, bai? A, G, U eta R. A,